Kaixo lagunok, ongi etorri nire laborategira! Gaurko esperimentua, Piper beltz ieslaria. Horretarako, honako materiala beharko dugu. Piper beltza, plater txuri, ura eta laugarrenik xaboi likidoa. Bai? Hasiko gara. Plater txurian ura botako dugu. Ea ba. Horrela. Tiritatxok beti esaten du ur asko edan behar dela, bai? Baina, bueno, hau ez dugu edango. Gure esperimenturako da. Hortxe. Orain, Piper beltza botako dugu. Ea. Kontuz ez bota gehiagia, bestela. Bakizue, kilimak egiten ditu. Oi, sudurrean. Ai, eta doministikoa egiten dugu. Ai, Piper beltza hau. Ea ba, pitxin bat gehiago botako dut aizue. Ez asko, ez gutxi. Hortxe. Horin bai, esan dugu Piper beltz ieslaria dela, ezta? Nola egingo du ies? Ideiaren bat. Atza sartuko dugu? Ea ba. Ui, ba ez da zer gertatzen, ez da? Bestela... putz eginez? Ea ba. Ere ez? Zer behar genuen, zer esan dut? Xaboi likido, ez da? Ba, hori erabiliko dugu. Atzean botako dugu. Listo, eta orain, ea zer gertatzen den. Ara! Begira, ikusten da? Zer ikusten, lagunok? Ba, bueno, ez du importa. Etxean egiten baduzu ikusiko duzu zer gertatzen den. Horrela misterioa sartuko diogu gure esperimentuari, ez da? Bai. Ea ba. Bueno, listo. Horrela bai, Piper beltzak ies egin du, aizue. Zergatik? Hor dago zientzia, azaltzeko zer gertatu den. Xaboia sartzean, tentsioa txikiagoa egiten da. Eta horregatik Piper beltzak ies egin du. Hori zen. Ea, orain zuek etxean egin zazue, bai? Ea ba, hurrengora arte lagunok, aio! Agur!